egunon, eta ongietorri 11 batzeko egoitzara. Ogoratan gaude, ez dakit dakizuten, baina ogoratan gaude. Eta, bueno, pixka bat esplikatuko dizuet nola egituko da, nozein den gure asmoa. Harrera bela da hau, sarrera, egoitzako sarrera. Hor, harrera egingo duten pertsonak lan egingo dute. Erabat irekia izango da egoitza, auzoko jendearentzat, edonorentzat eta alderdikidentzat, noski. Lehen dena tabikez beteta zegoen, baina alderdiaren izatea adierazi asmoz toki zabalagoak, garbiagoak, erabat ikus daitezkenak egin ditugu. Harrera honetan bertan joango da hementxe bertan, ordenagailu batzuk izango dira, lehen komentatu dudan edonorentzat ona etorri, eta denbora bat jaso nahi dute interneten edo lanak eginaz, edo berriketan besterik ez bada ere, bere tokia izango dute hemen. Beste gela bat dago hemen, baita ere beste lan batzutarako erabilia izango dena. Aurrera xeago, aretorik handiena daukago. Erabilera ezberdinetako aretoa izango da. Pentsaurrekoak emateko, bilerak egiteko, hitzaldientzat, solasaldirako, egoteko, hainbat gauzetarako. Patio honetan guztiak jarriko ditugu, eta barrenean pantalla bat eta proiektore bat erabiltzeko. Goian, gero egote ikusiko dugu, baina goian barneko bulegoak izango ditugu, alderdiaren barneko lanetarako bulegoak, eta behe hau da, nolabait, jendearentzako irekia egongo den. Hemen barrenean baita ere, beharrezkoak diren komunak eta biltegi bat daukago, gauza gordetzeko, besterik gabe, biltegien destinorako. Besterik gabe, bigarren solaikoa ikusiko dugu. Txipa. Eskailara hauek ere argiago dut. Pareta hau ere garbiago izateko, horren izan duan asmoa egin. Eta hemendik aurrera da barne lanetarako izango den egoitza. Hemen goitik baitera ikusten da erabilera anitzeko aretoa. Kristalesko barandila batekin doa hau. Hemen atzean baita ere bilera gela irekia izango da. Kristalesko manpara batekin, dena ikus daitekela. Eta hemen ere komunak, noski. Hemen baita ere, goiko komunak. Diseño moderno eta gustu ederrarekin eginak. Gizonezko eta emakumeentzat. Eta hemendik aurrera izango dira bulegoak eta barneko lan gehiena egingo dan tokia. Bulego desberdinak daude. Beste bigel hauek ere erabat itxiak ziren, tabikarekin, eta egingo dituguna da kristalesko manparakin bilera gelak izango dira. Beste bulego bat. Neurrik ez den jokatu dira, baina antzekoa dena. Hemen joango da ordenadore zentrala, serbidorea, ganintzeko rack, switch eta beste zakit zenbat gauzekin. Hemen doa guztian, biltegi txikie bat. Eta azkenengo bi bulegoak. Bat,
konexio guztiak egin daude, komunikazioenak, argindarrarenak. ¿Ya sobre todo los cables? Sí, más o menos un año. Por eso, esta, y más o menos otra por aquí, yo creo. Más o menos cuadrado, ¿no? Por eso te vale, yo creo. Sí. Horren gainean, lozetazko moketa. Ba, ikusten duzunez, lan asko egin dago, kableak pasata daude. Ez badu ematen ere, lan gehiena edo lan txarrena egin dago. Ez agizan bat hartuko du, baina, nik uste hilabete batek bukatuta egoteko moduan dela. Eta hor barrenean, orain goazen tokian, hor gaude lanean momentu honetan. Denon egizuen bezala, obrak nahiko molestoak izaten dira, eta bueno, gure kasuen ere hala dira. Ba, guain ikusiko ditugu, Gemma, Xavier eta Jagoba lanean. Kaso txiki bat, egingo aldeo jendiai? Eixo. Oso ondo. Eta beste kolego bat baita ere Itziar eta beste batzuk hementxe jauten gara lanean. Ba, hoxe da guztia. Obrak bukatu arte. Orduan ikusiko gara.